EVA Ligako 15. jardunaldiko partidua jokatu zen larunbatean Tolosako Usabal kiroldegian. Redline Mekanikatakek 76, Mondragon Unibertsitateak 78, azken markagailua. Markagailu estua izan zen eta partidua galdu egin zuen etxeko taldeak. Nahiz eta partidu guztia markagailuan aurretik joatea lortu. Partiduan gertatu zena kontatzeko hemen daukagu, Jon Azaldegi, Takeko kidea, ongi etorri. Eskerrik asko. Etzen irabazte lortu, baina markagailuan aurretik joatea lortu zenuten partidu guztian zehar. Zer gertatu zitzaion taldeari azken laurten horretan partidua ez irabazteko? Zonakako defentsa bat planteatu zutela aurkariek, ordu arte bakoitza jokalari batekin defendaitzen aritu ziren, eta zonakako defentsa horrek sekulako mine eman zigun. Ez genuen defentsa horri nola aurrein asmatu, eta horri esker sekulako partziala sartu ziguten. Mondragon Unibertsitatea zenuten hortxe aurkari zuzena izan daitekena hortxe mailari usteko borroka horretan, 5 garaipentzuzkan lortuta orain artean, nolako aurkari izan zenuten? Genuen azken urte dezentetan taldekide berdinak mantentzen ditun talde bat, orduan badakite zerta jokatzen duten, entrenatzaile ere beti berdina dute, eta da oso talde arriskutsua ez, kanpotik bota dezaken jende ugari dago talden, orduan hirukoak sartu ditzakete, oso jokalari beroak dira, asko hitz egiten dute jokatzen ari diren bitartean, orduan talde bat oso deserosa jokatzeko. Kanpotik bota dezakete, beraz, edozien momentutan partzial bat sartu diezazukete ez, orduan oso adi ibili behar da beraien aurka, eta beraiek laugarren laurdenen asmatu egin zuten. Zonakako defentsa jartzearekin batera gainera erasoan asmatu egin zuten, esan bezala oso gari arriskutsua dituztelako, badakite zerta jokatzen duten, eta lehiatzaile sutsuak dira, eta horri esker partio aurrean batea lortu zuten. Zue partidua ongi sartu zineten, lehenengo laurdenaren 19 amaitu zenuten, hasiera hori bikaina izan zen, aurrekastan zarautzen ere irabazi egin zenuten, taldea moralki oso ongi zegoen. Bai, moralki ondo zegoen, gaina badakigu azken bilabetan ondo entrenatzen egara taldea, eta esan daiteke selkamenen bastante beheran dauden taldeen kontra ondo lehiatzeko gai gehala gaur egun, beste gauza da irabazi edo ez, baina partida behintzat lehiatzeko aukerakin ikusten ditugu orokorrean beti, eta horrek bai ematen digu moralki, beste plus bat ez, nolabait irabazi dezakegula, eta horren ondorio besteiketan izan partiduko lehenengo 3 laurdenetako emaitza. Ondo jokatzen egala, ondo entrenatzen egala, eta hori erakutsi genuen. Atxena dira ere 5 goitik, 31 eta 26, bigarren zati guztia falta zen, baina taldea sinisten zuen, zaleek sinisten zuten, partidua ona izan zen zuen aldetik. Bai, lehenengo 2 laurdenetan gu bere baino gehiago izan ginen, 5 puntu goitikan jun ginen, eta 3. laurdenen berdin jarraituzun kontuak. Gukatzengo gorrak izaten jarraitu genuen, eta erason aukera honak bilatzen eta berain banakako defentsan kontra oso ondo erasotu genuen, eta horri esker 9 gora junginan 3. laurdenan bukanan 9 gora gindua zen, serio, ematezun partioa gure aldea jungo zala, baina iritsi zan momentu izonakako defentsa jarri zutena, eta gauzek beste norabide bat hartu zuten ez. Esan dugu aurreko astean zarautzen irabaztea lortu zenuten, demoraldiko bigarren garaipena lortu zenuten, garrantzitsua litzateke ez behin kanpoan irabazita, etxean ere partidu irabaztea, jakinda aurkaria ere zuen pareko izan zitekeela. Hor dago gakoa. Gure kategorin ez dakigula ze puntutaraino gehan gai selkapenen goran dauden taldeen kontra lehiatzeko, ze gaur egun oraindik ez dira hazi partidoik, selkapenen goran dauden taldeen kontra. Eta baina genuen, selkapenen horren goran ez dagoen talde baten kontra ez, arrasate izan daiteken bezala, partidua irabazi, eta horrekin batera, bigarren bueltai, bi garaipenekin ekin ez. Ezin izan zen, bakarra irabazi zen, hori guendikan jardunaldi asko gelditzen dira, 11 jardunaldi gelditzen dira, beko selkapenen nahiko beran dagoen taldeen kontra oraindik partida asko ditugu, eta ezin da jakin guendikan ze pasako den, guku lanean jarraituko dugu. Datuei begiratuta, jaurtik eta libretan erdiak asmantutzen dituzten 150, 2 puntuketan 156, eta agian gabezi edo 3koetan 118 sartu zenuten. Bai, egia da ez genula asmatu, 3kotan, baino jaurtik eta librei dagokionez, zonakako defentsarekin batea, esan daiteke horre ontzala dudari gabe partion gakoa, ze 11 gora junginan 3. laurdenan bukaran eta 4. laurdenan hasieran, mintzat, denbora tarte hortan, faiatu genitun 4 jaurtik eta libre jarraian. Eta jarri gintezken 13 puntu gainetik, bereik ere seguraski moralki kolpea izango zen bereientzako 13 puntu azpiti jartzea, eta
sorte txarra auki genuen, ezin izan genuen momentu hortan asmatu jaurtik eta libreen marratik, ez? Esan daiteke igual paniko esteniko, ez? Irabazteari beldur txiki bat euki geniola, ez? Justu lasaien egon bar genuen momentu ez genuen asmatu, jaurtik eta libreetan utxe egin genuen, eta berai partion sartzen utzi genien. Partiduz partidu joan behar da, jardunaldiz jardunaldi, urrengoa ardo izango da, Nafarro aldera joango zarete bisitan. Hori da ez, azkeneko helmuga, aste honetan Ardoiren partidua eta partiduz partiduko filosofi horrekin jarraitu beharko du bigarren itzulian taldeak. Bai, dudari gabe. Azken finen aurkaria selkapenen bastante goran daun talde bada, baina guri berdin digu. Ze taldeak ikusi du talde handien kontra jokatuta ere hazi egiten dela talde bezala, eta hori da lortu nahi deguna bai edo bai, eta asteburu honetako partiduak horretarako balio dezala. Partiduz partidua aipatu dugu, baina bai aipatu zuzu zer horrek 11 partidu falta direla, ez dakit dagoeneko egutegian hor markatu dauzkazuen partidu, hilala biziko partidu horiek, ezinbestean irabazi beharreko horiek. Bai, markatuta baditugu, garbi dago beko talden kontra irabazi behar dela, baina gaur egun gauden egoeran markatuta ez ditugun partidu batzuk ere irabazi beharko ditugu. Ze irabazen ez baldin baditugu garbi dago urten izango dela azkenengo urtea eba mailan, datorren urte behitzatz gela maila hontan mantenduko. Eta bueno, ikusiko dugu, ez dakigu noiz izango dan, espero dugu selkapen goran daun talde horietako bat, asteburun baten gure kontra jokatzera etortzea, akaso ez bere jokalari guztiekin, edo ez moralki ondo, edo gaizki entrenatuta, edo dana dalakoa, eta guk sorpresa emateko aukera eukitzea, ze gaur egun badaukagu taldea, sorpresa eman alizateko orain dela 3-4 hilabete gertatzen etzen bezala. Hoxe da, larumateko partiduak eman zuen aion, eskerrik asko etortzagatik, jarri ezazue lanean eta aztortere lagun daukazuen. Eskerrik asko hortan jarraituko du. I can't change my mind. Oh, I knew all the time that she'd go, but that's a choice I made and gonna go. Listen to the mandolin play, listen to the music on the way. I'll listen to my heart baby, every time she runs away. Oh, listen to the banjo wind, sad song. Hasiera polita izan da gure aldetik, nik uste joku hona indegula, erason azkar moitu dugu aloia, guretzako derrigorrezkoa dela, defentsan ondo aritu geha eta atxenaldiak esan oso kontentu joan geha. Eta bigarrengo zatian, pixkat ataskatu egin geha, behaiek zonan jarri dira eta kostein zaigu erasotzea egia esan. Laizta hirugarrengo laurdenen oraindik emaitza positiboa izan, nik uste jan nabaritu dugula ataskori eta azkeneko laurdenak egia esan behaiek asko asmatu dute. Guri bildurra sartu zaigu edo kostein zaigu asko erasotzea eta partida beha entzat. Bukaeran merezi dute. Tristura handia, egia esan. Nahi pertsonalki pena handia eman diten partidua izan da, edo porrot mingarria, egia esan. Bai joko aldetik polita izan dalako, esaten zuen bezala, ondo jolastu dugulako eta sentsazio positiboa zialako. Eta baita ere bigarrengo garaipena jarraien izateko aukera zen eta egia esan taldearen animoantzako oso polita izango zen bigarrena irabaztea eta hortxe eduki dugu eta mina handia emate dugu, bai, mina handia emate dugu, jak sailkapenean egia esan bastante beran gaude eta zaila izango hortik ateratzea, baina animikoki buelta emateko aukera oso polita zen eta eskapatu izaigu, hasi beste baten bila jomarko geha. Bueno, hasieran oso ondo hasi geha, eta geho deskantxoa 5 puntu gora nola junga. Geho hirugarren laurdena oso ondo hasi geha, ze partziala maika o ez dakit horrelako baten, baina geho behaiek tripleak sartzen hasi dute eta azkenen partioa eraman dute etxea eta gu ez dakit. Amorru pixkat emateu, hor partioa irabazia genuen eta azkenen galdu. Oso ondo jolastu dugu, laugarren laurden arte hola, ondo jolastu dugu. Baina geho, 3 minutu hola ez ditugu kanasta sartu, behaiek triplak sartu dituzte, eta geho ja azkenin opzio izan dugu partio bat eramateko triple batekin, baina ez dugu sartu, eta lanen jarraitu beharko dugu, garaipenak tortzen dira, eta hasta. Pasaren asten oso ondo ez, irabazi genuen oso polita izan zen. Eta gaur honea horretara gintotzen irabaztea, baina ez da posible izan eta ezin du bezer egin.